Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Anakabe kapitainaren balada. Egilea, Javier González de Durana. Itzultzailea, Marijose Kerejeta. Javier González de Duranaren izena, artearekin lotzen dugu normalean. Gasteizko artiumeko zuzendaria, esango du batek. Tenerifeko arteen espazioko zuzendaria, esango du beste batek. Bai zera, Balentziaga Museo Berriko zuzendaria da hori, hirugarrenak. Eta denek arrazoia izango dute, baita Bilboko Rekalde Aretoko zuzendaria izan zela esaten dutenek ere, edo Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea izan zela gogoratzen dutenek. Eta arte entzeguak idatzi dituela diotenek ere, arrazoia izango dute. Eta literaturgilea dela diotenek ere bai. Javier González de Duranak arteaz gogoeta egin eta arteak kudeatzen du. Eta miragarri egiten du hori. Adibidez, Xerezadek liluraz gogoratzen du Gasteizko Artium Museoan orain urte batzuk ikusitako erakusketa bat, Maixulan ez ezaguna izenekoa, Balzaken ipuin bat abiapuntu zuena, eta figuraziotik arte abstrakturako bidearen bihurguneak eta goraberak erakusten zituena. Baina Javier González de Duranak artea sortu ere egiten du, eta horren erakusgarri dugu gaur Xerezaderen Artxibora dakargun ipuina, Anakabe kapitainaren balada. Honela azaldu dio egileak Xerezaderi ipuinaren sorrera. Joan Fontcuberta argazkilariak eta biok erakusketa bat egin genuen Artiumen, Euskaldunen uartea izenekoa, eta horren katalogorako idatzi nuen nik Anakaberen testua. Erakusketaren gaia zen, Fontcubertak aurkitu omen zituela Euskal Balea sale batzuek ternuan noizbait utzitako astarrenak, baina balizko errota zen guztia, fikzio hutsa, eta astarren haiek ikertu zituela, eta argazkiak egin zizkiela. Material horrek osatzen zuen beraz erakusketa. Itzela izan zen, guztiz jostagarria. Artistak historialariaren rola hartu zuen, eta ni, historialaria, ez bat eta ez bi, han atera nintzen fikziozko testu batekin, testu artistiko batekin. Fontcubertak balizko indusketa haietan ustez aurkitutako traste eta irudien erokeria hark betetzen zuen erakusketa aretoa, eta tartean, objektuetako batzuk benetako arkeologia aztarrenak ziren, Kanadatik ekarriak, tartean, balea baten eskeletoa ere sartzea lortu genuen, Zientzia Naturalen museo batek utzita. Eskeleto osoa zen, 12 metro luze. Eromen zoragarria. Rolak trukatu genituen, itxuraz, eta ikaragarri pasatu genuen horrek sortu zituen nahazteekin. Ipuinaren oinoar batean, Marijose Kerejeta itzultzaile moduan asaltzen zen, baina Senegaldarra balitz bezala, okerrezpanago, eta Tajereke izenarekin. Honaino Javier González de Duranaren azalpena. Gure aldetik, gehituko dugu Anakabe kapitainaren balada, itzali formatuan egindako ipuina dela. Ikertzaile batek
aurkikuntza harrigarri bat egin du 18. mendean Lekeition bizi izan zen kapitain baten inguruan. Euskal Baleazaleen historia eta literatura unibertsalarena aldaditzakeen aurkikuntza. Orain, ikertzailea, hizkuntzalaritza eta semiotika kongresu batean azaldu da bere ikerketa adituen aurrean aurkezteko. Fikziozko jardunaldi akademiko honetan, Javier González de Duranak istorio liluragarri bat kontatzen digu, baina horretaz gain, maizutasunez erabiltzen ditu literatura apokrifoaren tresnak, tradizio borgestarrik jatorrenean. Iturri bibliografiko faltsuak, autoritateen izen asmatu edo desitxuratuak, editore ohar hiperzehatzak, argazki eta grafiko moldatuak, ustez aurkitutako iskribuak, Godalet dantza zoragarria, egia eta gezurraren ontziaren gainean. Gaurko saioan, ez ditugu irakurriko testua hornitzen duten oinoarrak, baina gomendatzen diegu entzulei aukera izan eskero horiek ere irakurtzeko. Ipuinaren egituraren osagai garrantzitsua baitira, eta bere konplizitate keinuez gozatu ederra emango dietelako bereziki euskal ikasketen bibliografia klasikoa ezagutzen duten horiei. Eta orain, kongresukideok, jesarri eroso aulkietan, hementxe baitator, Agustin Gorrondatxena Murrialdai ikertzailea, Anakabe kapitainaren balada izeneko hitzaldia aurkeztera. Jaun Andreok, txalo zaparrada bat mesedez Gorrondatxena jaunarentzat. Duela urtebete, hizkuntzalaritza eta semiotika ikasketen Euskal Akademiaren artxiboetan gordetzen diren Visitación María de Askuena apaiz idazle eta euskal filologoaren eskuizkribuak aztertzen ari nintzela, hasieran garrantzirik eman ez nion dokumentu bat aurkitzeko zoriona izan nuen. Gaur, zehatz mehatz aipatuko dut dokumentu hori. Literatur kongresu honen aurrean, Herman Melvillek 1851 argitaratu zuen Moby Dick nobelaren jatorriari buruzko hipotesi bat aurkezteko asmoz. Hasieran, Askuenaren dokumentuekiko nire interesa, egile horrek euskeraz egindako idatzien morfosintaxiaren inguruan egiten ari nintzen ikerketa lanean oinarritzen zen. Handik aste gutxira, lanura amaitu nuenean, nigen jakinminaren txinparta piztu zuen eskuizkribua zoroitu nintzen. Dokumentua beste 20 bat euskarazko poematxo eta abesti herriko ibiltzen dituen karpeta baten barruan dago. Askuenak berak argitaratu zituen gehienak, beste batzuekin batera, bere euskal kantutegi herrikoia liburuan. Enaiz musika eta poesia herrikoian aditua, baina ongi ezagutzen dut Askuenak argitaratutako guztia. Beraz, inok ez beza ikus nire aurkikuntzan, gaiari buruzko ezagutza sakon batean oinarritutako trebetasun berezirik, ustekabearen emaitza baizik. Une hartan, bat ere erakargarria ez den kuestio batean nuen arreta jarria. Hain zuzen ere, Askuenak nola transkribatzen zituen ahoskera herrikoiaren J eta J soinuak, eta apaiz ikasiaren idazkera txukunari esker, nahiko azkar nindoan Izaldeako kostaldeko herri batzuetan eta besteetan dokumentaturiko kantutegian aurrera. Orduan, topo egin nuen lehen irakurketan ezagutu nuen baladaarekin. Une hartan beste zerbait gertatu zitzaidan deigarria. Aldamenean, ohar txiki bat zuen. Askuenaren eskusidatzia, eta horrela zioen. Arrantzale zahar baten gandik Lekeition hartua. Ez argitaratu, sineste zina, faltzua.
ez da herrikoa. Gaurko literatura ikasiaren eragina. H.M. Zenbait egun geroago, egiaztatu ahal izan nuen alaxe zela. Hori izan zela karpeta hartan zeuden abestietatik argitaratu etzen bakarra. Askoenak ez zuen inongo arazorik, agerian naiz estalian sexu kontuak edota Elizaren inguruko kritikak jasotzen zituzten abestiak zentzuratu eta baztertzeko. Eta hori nahiko arrunta zen, Eusko Abertzaletasunaren sortzaileen hurbileko argizare jale beatoen artean. Aurrerago ikusiko dugun bezala, badira balada horretan halako nihilismo bat eta sexuaren aipamen estaliren bat dituzten ahapaldiak, eta hori nahikoa izango zen apaisak erabat sokoratzeko. Baina, bere oharra kontuan izan da, bitxia gertatzen da balada arrazoi hoiengatik ez, baina faltzukeria leporatuz eta itxuraz literatura garaikideren eragina izateagaitik baztertzea. Askoenak jasotako abeste guztiak biltzen dituzten 22 karpetetan, kasu hau bakarra da. Hori dela eta, askoenak baztertzeko izan zituen eta azaldu ez zituen arrazoiak arakatzea erabaki nuen. Eta zein mekanismo zela eta lotzen zuen abestearen testua bere garaiko, hau da, 20. mendeko eta 20. hasierako narratibarekin. Hasieran, beraz, literatura konparatzaileko lantxo bat egiteko asmoa nuen, etnologiatik hurbilago, pentsamendu zientifikoaren beste edozein adarretatik baino, eta jakina, ia literatura jasoaren antipodetan. Ezek ez zidan orduan susmarazten, zein aurkikuntza harrigarri egingo nituen, edota zenolako ezustekoak eta astarnak, ez dakit zein izen eman, aurkituko nituen. Tira, agian asko izango da, agian ez da ezer izango. Zuen esku uzten dut hori erabakitzea. Nireak baino ezagutza askoz espezializatuagoak izanik, zeuek erabakiko duzue gai honi buruz zer pentsatu. Niri dagokidanez, ahal izan dudan tokiraino iritsi naiz. Eta prest nago onartzeko bat ere gorritu gabe, seguru asko urrutiegi joan naizela, datu urri eta ahuletan baizik oinarritzen etzen nire intuizioari, eta noizbait drama bat argitu ahal izatearen promesari jarraituz. Ez dugu baladaren musika ezagutzen. Jaso zuenak espaitzuen musika idatzi. Eta horrela dio letrak kostaldeko Bizkaiera zorrotzean. Leloa. Ezaustazue bai anakabe, ero kapitanakabe. Galdune bazan ontzi gizonak, osasune eta burue. Arrezkero naz gizon erdixe, gizon osatu bagie. Geroztik nabil lua galduta, nire askatasunan bile. Horregatikan nire galera, bilatzen dot, etengabe. Lehen bertsoa. Arrantza saila urrutikua, paia jateko beharra. Itxasua da zabala eta antxe galdu iten gara. Gorputz zatixa faltata bere, osua dago harima. Berriz ikusi nahiko neukenik, zure arpegi ederra. Itxasuan topadu baino lehen, berriz be, pizti horrendua. Bigarren bertsoa.
Enea naixa Eliza urrian, badogu plaza barrixa. Aulki honetan jarrita ama, dakusgu isla ederra. Aita, ontzixak eiten zendu esan lehen hemen ondar gainean. Baia maitia, ikusi nahi dut nik zure begi garbixa. Berriro bentzun baino lehen, mamutzarraren marrua. 3. bertsoa. Itxasoko alkatia talurrekua dabi zauzixan. Gizonak eta emakumiak beren biharrak hasiaz. Itxaso ibaiak bat eiken dabe izuntza zubi zarpian. Bai alastandu nahi dut parriro, nik zure ule argixa. Diabruagaz borroka egin baino lehen, itxaso handixan. Zer dela eta, pentsatu zuen askoenak, abesti hau literatura garaikidearen eraginaren pean idatzi zela. Zenbait alderdi izan ditzakegu kontuan. Alde batetik, halako etxipen eta arrokeriazko jarrera bat dago patu pertsonalaren aurrean. Patu pertsonal hori, aldi berean eta erdibana, zorigaitzaren eta aukera librearen emaitza da. Baina ez du zerikusirik Eliza Katolikoaren mende dauden herri pentsamoldetan hain erroturik dagoen jainkoaren probidentzia arbitrarioarekin. Bestetik, ongiaren eta gaizkiaren arteko bereizketa eza dago. Gauza bera balira bezala agertzen baitira, nire galera eta nire askatasuna individualistak. Ez da, ordea, gauza bera gertatzen, gaizkiari kontrajartzen saionean, pertsona maitatuaren aurpegi, begirada eta hileak ordezturiko ongia. Balada Lekeitarrak ez du beraz zerikusirik, Joanes Etxeberri Ziriburukoak 17. mendearen hasieran jaso zituen lapurtar arrantzaleek abestutako otoitzetan nabari diren tolesgabetasun biluziarekin eta erlijiozko interpretazioarekin. Baina 18. mendeko kantu batzuetatik berriz oso hurbil dago, eta bat dator beste hoiekin zenbait gaietan. Hala nola, zoritxarreko patua, ezintasuna, balea de abrarekin parekatzea, eta honen jabetzaren iluntasuna. Guztiarekin ere, nire ustez, arrazoi hoien pisuaren ondoan, abesteren sorburu izan zen novela zehatza aurkitzeak, oker nire aburuz gero ikusiko den bezala, izan zuen askoenarengan eraginik handiena. Askoenak aipatzen ez duen arren, Moby Dick da berak buruan duen novela, eta badirudi hala adierazi nahi duela bere oharra HM inizialekin, Herman Melville egilearenekin amaitzean. Pentsa daiteke leloak novelako akabengandik hain hurbil dagoen akabe kapitain bat aipatzea garrantzirik gabeko kontua dela. Baina abestiaren egilearen eta Melvilleen pertsonaiaren arteko paralelotasun tragiko eta moralak ezin dakizkioke besterik gabe ustekabeari egotzi. Are gutxiago oraindik, abestiaren leloa eta novela modu berberean eta esoikoan hastea ere. Egileak zuzenean irakurleari edota entzuleari zuzentzen zaizkiela. Novelan, esaidazue Ismael. Orain urte asko, ez dio axola zenbat. Eta bestian, ezaustazue bai anakabe, ero kapitan akabe. Ustekabekua? Zinez gaitza. Horre guztiak, askoenaren arabera,
indartu baizik etzukeen egingo, gaiak Ipar Ameriketako narratiba jasotik euskal kantutegi herrikoiraino bidaiatu zuelako hipotesia. Nola? Hemen zabaltzen diren aukerak hain dira ugariak, non askoena ez baitzen bakar bat ere idatzi sustera ausartu. Gehienez ere, zera dio, sinestezina. Zertaz edo nortaz ari den argitu gabe. Balada abestu zion Marinen zaharraz? Literatur edukiaz? Beste toki batzuetakoak ziren konpasak ezagutu zituen musika laguntzaileaz? Ez ezagun ahaztu, askoena lekeitxokoa zela, 1865 jaio zen. Eta beraz, ongi baino beto ezagutuko zituela bertako biztanle gehienak. Eta erraz bereiziko zuela, zer zen jatorri herrikoia eta zer zen literatura jasoaren naiz kanpokoaren ekarria. Beretzat, zorrotz, abestia ez da herrikoia. Agian, askoenarentzat, ez ote zuen arrantzale zaharrak sinesgarritasunik berak ezagutzen zuen arrazoi biografikoren bategatik? Neurriren batean, arrantzale zaharrak balada asmatu egin zuela pentsatu ote zuen, ari beste norbaitek erakutsi ziolako aukera baztertuz? Melvillek novela 1851 argitaratu zuela kontuan izan da, eta askoena gutxi gora bera 1885 bitartean aritu zela abesteak biltzen, ez dirudi epe hori nahikoa denik kontatutako istorioa herrikoitzeko. Eta hori, novela ia argitaratu eta berehala lekeitarren baten eskuetara iritsi zela suposatuz. Eta horrek are zailagoa egiten du prozesua. Arrantzale zaharrak askoenari kantatu zionean, eta honek balada jaso zuenean, demagun, 70 urte baldin bazituen, eta bilketa esate baterako, 1905 inguruan egin baldin bazen, horrek 50 urteko epe urria usten du literatur bihurketarako. Laburregia. Gainera, arrantzale zaharrak 20 urte izango zituen jada gutxienez abestia sortu zenean, eta beraz, nola sortu zen gogoratuko zen, eta jakina, egilaren izena eta sorrera urtea esateko gai izango zen. Baina, askoenak sinestezina dio. Hau da, arrantzale zaharrak ez zituen sorrerari buruzko datu horiek eman, eta horrek seguru asko esan nahi zuen, ez zituela ezagutzen, eta agian, askoenari esan ziola txikitan ikasi zuela, bera baino zaharrago batengandik, eta hark aldi berean aurreko beste batengandik ikasi zuela, eta bar. Baina apaisak ez dio sinesten. Zein pentsatu ote zuen askoenak izan zela bidea, hain denbora laburrean, nobelatik baladara igarotzeko. Literatura ona gogoko zuen herriko maisu bat? Bertako aristokrata ilustraturen bat? Parisen banketxe garrantzitsua zuten Uribarren familiaren edota Abaroa familiaren kideren bat? Eta nola nahi dela ere, zein hizkuntzatan iritsi zen Moby Dicken lehen alea? Ingelesez? Frantsesez? Baina utz dezagun horrela, hoiek espaitira usteen inguruko susmoak baizik. Guztia presatzu egia da, egia izateko. Askoenak gaiari buruzko bere iritzia eman zuenetik, ia 100 urte igaro direla, eta bere arrazoibideak zehazki ezagutu gabe ere, bere hipotesia da benetan sinestezina gertatzen dena. Logikoena, egiantzekoena gertatzen dena, guztiz kontrakoa da, hain zuzen ere. Abestia, Moby Dicken argitalpena, baino lehenagokoa izatea.
Beste inongo espekulaziorik gabe. Lehenagokoa eta kitxo. Gero, beste datu batzuen berri izaten hasi nintzenean, guztiz beste era bateko hipotesia hasi zen jaiotzen. Begien bistakoa da, abestearen alde nabarienek erakarri zutela Azkuenaren arreta, eta segidan nobelatik eratorria zela pentsatzera igaro zela, besterik gabe. Arreta handiagoz aztertu izan balitu, datatzaren inguruko argitasuna eman izango zioten bertsoaren beste zati batzuk ahaztuz. Litekena da, Azkuena baladak zituen alderdi historiko hoiez ere ohartzea, baina alde bat ustea nahiago izatea, inolako oztoporik gabe abestia baztertu ahal izateko. Baina litekeena da, era berean, Azkuena ez ohartzea nik orain iruzkinduko ditudan abestiaren alderdi hauez. Bigarren estrofak Plaza Barrixa aipatzen du. Santa Maria Elizaren inguruan kokatua eta paseatzeko eta itsasoari begira egoteko aukera ematen duena. Eta horri esker, 1685, 1686 inguruan koka dezakegu Antekoam non. Urte hartan urbanizatu baitzen, gaur egun udaletxearen eta Elizaren artean dagoen plaza. Kioskoaren plaza esaten zaiona. Gertakizun horri buruzko dokumentuak ugariak dira, izan ere. Ahapaldiak aditzera ematen du obra publiko hori amaitu eta berehala egin zela abestia. Hori adierazten du izan ere, badogu Plaza Barrixa, esaldiak. Eta egileak lehen hor, ondartza eta ontziolak zeudela gogoan izateak, adierazten du zen denbora gutxi zen toki horretatik jarduera hori desagertu zela. Hirugarren bertsoak, bestalde, herriari zegozkien auziengatik etsaiturik zebiltzan itsasoko alkate bat eta lurreko alkate bat aipatzen ditu. Horrek, postkoam non delakoa, 1723 urtean finkatzeko balio du. Urte hartan bateratu ziren izan ere udal agintari bakar batean, arrantzaleko fradiaren burua eta itsasoko lanetan aritzen ez ziren Lekeitioko bizilagunen burua. Horrela, amaiera emanez, 15. mendearen amaieratik zetorren egoera bati. Hau da, udal bakarrean bi erregidore izatearen egoera bitxiari. Aurrekoa kontuan izan da, 1785-86an plaza amaitu zenetik, bi agintarien arteko auziak oraindik konpondu gabe zeuden 1783 bitartean, koka dezakegu baladaren sorrera. Azkuenak suposatu zuen gutxi gora berako data, baino 170-120 urte lehenagoko datatze bat suposatzen du horrek. Abestiak aipatzen dituen beste alderdi batzuk aztertuz eta leloaren edukiarekin hasiz, lehenik eta behin aipatu behar da Anakabe abizen arrunta dela Lekeition, Ondarroan eta inguruko herrietan. Laidako hondartzatik hurbil dagoen Ibarrangeluko oinetxean dago bere jatorria. Eta erdiarotik aurkitzen dira Lekeition abizen hori daramaten bizilagunak. Akabe jatorrizko izenaren forma endekatua litzateke antza denez. Itsasoan gertatutako ezbehar bat aipatzen da. Gainera, ontzia eta eskifaia galdu ziren ezbehar bat. Eta ezbeharraren arduradun izanik, bizirik atera zenaren gaixotasuna eta eromena. Zoritxar horrek obsesioa ekarri zuen. Bilatzen dut etengabe. Eta helburua edo erredentzioa iristea. Nire askatasuna, zori gaitzaren bidez, nire galera.
Gizon erdixe izatearena, berriz, osasune eta burue galdu izanaren errepikapena izan liteke. Baina hala espalitz, horrek esan nahiko luke, ezbeharraren ondorioz, gorputz zatiren bat galdu zuela gainera, fizikoki naiz funtzionalki. Hori bera adierazten du, antza denez, lehen bertsoaren 3. apaldiak. Gorputz zati baten gabezia gora bera, arimak osorik jarraitzen duela dioenean. Bertso guztiek 5 apaldiko eskema bera dute. Bertso bakoitzeko azken 2 apaldiek amaierantzeko bat osatzen dute. 4. bertsoko maitea ondoan izatearen, ikustearen, entzutearen eta aukitzearen atseginari, 5. itsasoko izaki batekin elkartze beldurgarria kontra jartzen zaiola. Berez, apaldi hoiek leloaren 4. eta 5. apaldien eskema errepikatzen dute, maitea askatasuna delarik eta piztia izugarria galera. Inon ez da esaten zein animalia ari den zehazki, baina marruaren aipamenak eta batez ere latinezko naiz gaztelaniazko kulturritz bat euskeratuz horrendua hitza erabiltzeak ez du zalantza izpirik usten. Baleek marru egiten dute, eta Lekeitioko hiribilduko armarrian, arrantzale txalupa baten onduan eta txalupa bera bezain handia den itsasoko animalia baten onduan, latinezko esaldi bat dago. Horrenda ketae subjekit. Hau da, balea izugarriak suntsitzen ditu. Azken bertsoaren azken apaldiak, deabroarekin parekatzen du izaki hori. Hotz, gaitzarekin, berarekin. Lehen bertsoa, 2. eta 3. baino filosofikoagoa da nolabait. Eta 2. eta 3. berriz, deskriptiboagoak dira. Lehen bertsoa, 2. eta 3. baino filosofikoagoa da nolabait, eta 2. eta 3. berriz, deskriptiboagoak dira. Lehen bertsoan, beste kontraiartze batzuk aurki daitezke. Itsasoa, arriskutsua da eta hil egin dezake, baina aldi berean, elikatu eta bizia sortzen du. Ozeanoko zeruertzaren zabaltasun garbia eta horren aurrean gizakiak duen nahazte sentipena. Edota, espiritualtasunaren betiereko osotasuna. Hemen interesgarria da urrutikoa hitza nabarmentzea. Izan ere, arriskuan ondagoen esan gabe ere, garbi dago ez dela itsasbazterreko arrantzazari, urrutian egiten den ur handitako arrantzaz baizik. Non? Ezinezkoa da hori zehaztea, baina jakina da euskal arrantzale abesti batzuek urruti aditzondoa eta Indiak, hau da Ameriketako kontinentea, lotzen dituztela. 2. bertsoak herriko plaza berria deskribatzen du. Lehorreko bizimodu atsegina aipatuz, familiarekin eta egonean, berriz ere itsasora itzuli beharraren aurrean. 3. apaldiak berriz, sexu aipamen bat egiten du agian. Gizonak eta emakumeak beren biharrak hasiaz dabiltzala esan ondoren, itsasoak eta ibaiak nola bat egiten duten deskribatzen duenean. Datatzari buruz aipatutako susmoak berretziz, izuntzako zubi zaharrak zurezko zubi zaharra izan behar du naita ez, eta ez 1772an Josef Santos Calderón de la Barkak eraiki eta gaur egun oraindik ere zutik dagoen arku eder modernoa. Abestia 1686 eta 1793 bitartean egina izan zela egiaztatzeak, eta bere apaldien edukiaren bitxitasunak, igarkizun liluragarri baten aurrean jarri ninduen.
eta nire albide neurrian argitzeko asmoa hartu nuen. Abestearen zati batek egiazta daitezkeen gertakizun historikoak aipatzen ditu, herriaren aldaketa fisikoei eta gatazka politikoei dagozkienak. Zergatik ez pentsatu gainerakoa, itsasoko ezbehar batekin loturiko zorigaitz pertsonala ere, benetan gertatu zela. Susmo horretatik abiatuta, nire asmoa baladak kontatzen zuen guztia benetan gertatu zen egiaztatzea zen. Eta horrek, abestian lehen pertsonan hitz egiten zuen protagonistarekin hastea eskatzen zuen. Lekeitioko arrantzaleko fradiako agiritegiko liburuak aztertzean izan nuen lehendabiziko sorpresa. Larruz estalitako zurezko estalkiz babestutako 6 liburuki zainduen 5. Pedro Anakabe delako bat aipatzen da. Pinatza batean, Santa Catalina izenekoan, lehendabiziko aldiz 1703 erroldatu zen arrantzalea. Eta hala jarraitu zuen 1710 urte arte, baina azken 4 urteetan tamaina handiagoa zuen patatx batean, Magdalenan, aritu zen. Hurrengo urtean, 12 gizonen patroi gisa agertzen zen Ketxemarin bat, gure ama Errosariokoa, gobernatuz, eta 3 urte eman zituen bertan. 1714an, etzen Lekeitioko eskifaia bakar baten partaide gisa agertzen, eta orduan pentsatu nuen, agian urte hortan hila zela. Garai hartan zein adin izan zezakeen ez nekienez, ezin nuen jakin adineko pertsona zen ala ez. Ondorengo urtetako erregistroak arakatu nituen, eta haietan ere, en nuen bere izen aurkitu. Itxura guztien arabera, desagertua zen. Lekeition arrantzale gisa behintzat. Agian, herritik aldegin eta beste nonbaiten finkatu zen. Agian lanbide aldatu zuen, edota, seguruenik, hila zen. Bide batez, etzen Anakabe abizeneko beste inor, 1770-1740 bitartean arrantzan aritu. Mila 1714 urteari zegokion liburukiaren 81. folioaren ertzean idatzitako ohar nimino batek piztu zuen berriz ere, bere pausoi jarraitu ahal izateko itxaropen izpi bat. Horrela zioen. Herri honetako patroi onenetarikoek, ontzigile eta negozio gizona den Oletako Don Manuel de Garate jaunarekin egin dute kontratua. Zitekena zen Pedro de Anakabe onenetarikoa izatea, baina nola jakin? Egia dena da, bere izena arrantzaleko fradiaren liburuetan agertzen denetik, aipatzeari usten zaion arte igarotzen diren 12 urteetan, etengabe egiten duela gora. Esan dezagun horrela, gaurko ikuspegitik begiratuta. Ontzi txiki batetik handiago batera, eta gero beste handiago batera, eta bere erantzunkizuna ere handituz joan zela, arrantzale soil izatetik, patroi izateraino. Bere eginkizunetan langile traketsa edota alferra izan balitz, ez zuen halako ibilbidea egingo. Hori uste izatekoa da behintzat. Pedro Anakaberen biografia hobeto kokatu behar nuen, eta Santa Maria parrokiako bataiatuen liburua aztertzea erabaki nuen, noiz jaio zen jakiteko, eta bataioko erregistroak eskain zitzakeen bestelako datuen berri izateko. Erraza izan zen bere sarrera aurkitzea. 17. mende osoan, izen hori zuen bataiatutako haur bakarra, 1688ko ekainaren 3 jaio zen. Kakotxak, areatzako ontziolan arotz lanetan ibiltzen den
Juanen eta Ana brodatzailearen semea, biak atea auzokoak. Itxikakotxak. Horrek esan nahi zuen, Anakabe, 15 urte zituela itsasoratu zela lehen aldiz, eta 23 urterekin ontzi bat gobernatzeko eta eskifaia handi baten buru izateko eskarmentua eta heldutasuna zuela. Onenetarikoa izan behartzuen, dudarik gabe. Aurkikuntza horrek asaldatuta, eskonduen liburura jo nuen, eta berriz ere, Pedro de Anakabe aurkitu nuen. Oraingoan, 1718ko irailaren 5ean, Maria de Aboitizekin eskontzeko, biek 30 urte zituztela. Erretoreak eskonberrian helbide berria idatzi zuen gainera. Beasko kalea, 12. Aurkitzen ari nintzen guztiagatik posak zoratzen, hilen liburua kontsultatu nuen. Itxaropen handirik gabe, baina nire harridurarako aurkitu nuen Pedro de Anakabe 1769ko apirilaren 2an hiltzela. 81 urte zituela, Beasko kalearen 12ko bere etxean, biriketakoak jota. Galderak ezinbestekoak ziren. Ze gertatu zitzaion Anakaberi 1718-1769 bitarteko urte luzeetan. Nola zitekeen, bere lanbidean hain hasiera ona izan da, itsasoarekiko harreman guztiak etetea, Lekeitiotik gutxienez, eta hala ere, Lekeition bizitzen jarraitzea. Parkatu, kongresolari jaun Andreok, hemendik aurrera azalduko dizkizuedan aipamenei, hitzaldi zientifiko baterako batere egokia ez den deskripzio kutsua ematen baldin badiet. Baina beste aurkikuntza bitxi batera eraman dinduen gogoeta eta ekintzen prozesua azaldu nahi dizuet. Bapatean ohartu nintzen, ordu arte ezek ez zituela benetan Pedro de Anakabe eta baladako pertsonaia lotzen. Bien artean zegoen lotura bakarra zera zen. Aldi batez, itsasoko jardueretan ibili zen Anakabe delako bat, Izaldea eskualdeko hirian jaio eta bizi izan zen garaian egin zela abestia. Baina bere aita ontziolako arotza izateak, hau da, ontzien eraikuntzan lan egiteak, eta gainera, areatzako ontzio lan aritzeak, harreman zuzenean jartzen zuen abestiarekin, bigarren bertsoaren 3. ahapaldiarekin zehazki. Aita, ontzixak eiken zendu esan lehen hemen ondar gainean. Hau da, zuk eta beste arotz batzuek, ondartzako arearen gainean ontziak egiten zenituzten. Horren ondoren, enuen duda izpirik ere. Pedro de Anakabe izan zen, askoenak zentzuratutako abestiaren egile edota eragile zuzena. Nire harridura, are handiagoa izango zen handik gutxira. Ahal izan nuen bezain laster, Beasko kaleko 12. zenbakia zeraman etxera jo nuen. Badira zenbait hamarkada eraikina hutsik dagoela, inoren arretarik gabe, eta inok ezer egiten espaldin badu, gainbera etorriko da erremediorik gabe. Oraingoz, utzikeria kutsu nabarmena baldin badu ere, ezin ukatu ditu bere jatorri noblea eta zenbait mendetako antzinatasuna. Eraikinaren arlanduzko aurrealdeak, bizolairutan banaturiko errementaritza lan fineko balkoiek, etxabeak eta abe egoki zizelkatuek eutsitako erlaitz irtenak, adierazten dute etxe hori jaso zuenak, egoera ekonomiko erosoa zuela.
estilo orokorrari begiratuta, esan daiteke eraikina 17. mendearen lehen erdikoa dela. Beraz, Pedro eta bere emazte Ana han finkatu zirenean, eraikinak mende bat zeraman dagoeneko zutik beheko kalean, bere irudi ederra eskainiz. Ezin nuen ulertu nola zerosi edota are alokatu ahal izan zuen ateako auzoan bizi zen eta ontzien eraikuntzan lan egiten zuen arotz baten semeak, portu txiki bateko neurri ertaineko ontzi baten patroi izatera iritsi zenak, horrelako etxe bat hiribilduaren erdian. Txalupa txikietan egiten zen Bixiguaren kostaldeko kanpainak, itsasbazterreko arrantzak, eta txalupa handiagoetan egiten zen makailaoarenak eta balearenak, ur handitako arrantzak, ez zuten horrelako etxe bikainean bizitzeko adineko aberastasunik sortzen, ontziaren jabe izan ezean behintzat. Pedro de Anakabek 1714 bitartean herriko arrantzaleen taldea utzi ondoren egin zuen lanak, halako gastu handiari aurre egiteko ainako dirutza egiteko aukera eman ote zion. Eta, hala izan ezkero, zertan lan egin zuen, eta non? Atetzarra erdi zabalik zegoen, eta etxabeko zikina eta iluntasuna gorabera, barrura sartu nintzen. Linterna txiki baten laguntzaz goitik bera miatu nuen etxea. Itxura guztien arabera, eskaleak, igaroko gazteak, moskorrak edo are okerragoak lo egin dutean sarritan, gelak eta hormak zikinduz, eta dauden traste urriak txikituz. Bazter batean, sua egin izanaren aztarnak daude. Egoera nahiko txarra da oroar. Itoginak ugariak dira telatuan, eta izea aske dabil, oztoporik gabeko leioei esker. Zurezko zorua ustelduta dagoan hemenka. Sartatuak ugariak dira hormetan, eta hondamendi larria nabari da orokorrean. Itxura guztien arabera, kanpoko hormak eta zeharkako abe handiak dira egoera honean dauden bakarrak oraingoz. Nola nahi ere, ohartu nintzen, etxeak, etxabea, bizolairu eta telatupea izan arren, familia bakar batentzat egina zela. Sukalde bakarra, komun bakarra, kaletik sartzeko ate bakarra, ganbaratik eta telatuan nahokaturiko leio batetik portua ikusten da. Apaizen kaia, San Nikolas uartea, Lea ibaiaren bokalea, eta Karraspioko muturra. Ipar ekialdera, itsasoa. Leiotik kanpora atera nuen burua, deskribatu berri dudan hiriko paisaia ikusteko. Eta berri sartu eta jaisteko bira egitean, itxuturik gelditu nintzen bapateko iluntasunaren eraginez. Geldirik egon nintzen une batez, begiak itxita, beste pausorik eman baino lehen, ilunantz hartara ohitzeko. Enuen nahi, izan ere, pauso txar bat eman eta estraposo egin, edota taula auskor bat zapaldu. Betasalak jaso nituenean, etxearen atzealdea osatzen zuen harrizko hormaren barrualdea ikusi nuen aurrez aurre. Eta han, armi-arma sareen eta ezetasun orbanen artean erdieskutaturik, era traketz, baina argian, zizelkaturik, ia metro zabal eta beste inbeste garai, zirkulu bat ikusi nuen. Eskuineko erdian, beko aldean, ontzi bat urperatzen ari zen. Eta goiko aldean, balea bat ezkerralderantz igerian. Ezkerreko erdian, elementu bat besterik ez zegoen.
zango biluzi bat eskuin aldera begira. Zizelkaturiko marrazkiaren kopia bat egin dizuet. Badirudi, egileak eskuineko zatia irudikatu eta marrasteko, Lekeitioko eskutu ofizialaren konposizio eskema izan zuela goguan. Eskutuan, balea arpoiaz jotzeko sorian daude arrantzaleak. Zizelkaturiko marrazkian, ekintzaren urrengo sekuentzia ikusten da. Baina ez piztia hilik eta arrantzaleak zoriontzu. Hau da, emaitza ona. Baizik eta ontzia ondoraturik eta arpoilariak uretan. Amaiera txarra. Marrazkiaren arrastoek adierazten zuten toki batzuetan harrian ia zentimetrorainoko erretena egiteko gai zen zer gogor eta zorrotz batekin eginak zeudela. Behin eta berriz igaro behar izan zuen hori egin zuenak puntzoia marrazkiaren arrastoetan zehar. Emaitza baldarrak trebezia artistiko urria adierazten zuen, baina erabakitasun eta zeta handia, gehiagizkoa, esango nukenik. Irudiaren egileak, orduak eta orduak eman zituen zeregin horretan, baina nok igaro ote zuen hainbeste denbora ganbara ilun eta deseroso hartan sartuta halako lana burutzeko. Galdera egitearekin batera, ia dardaraz, erantzuna banekien susmoa baztertu nuen. Nire itzaldiaren puntu honetara iritsirik, litekena da zuetako askok uste izatea, orain iragarriko dudala nire ustez Moby Dick novela Lekeition lurperatutako istorio batean oinarrituta dagoela, eta mende asko zantzirik egon ondoren, ustekabean orain aipatzen ari naizen aztarna xume hauek agertu direla. Naiz hain inosua. Guztiok dakigu Melville kontatutako balea zuriaren istorioa benetako gertakizun batekin loturik dagoela. Ipar Ameriketako Nantucket uharteko Essex izeneko baleontzia 1820ko azaroaren 20an Hego Pazifikoan urperatu zeneko gertakizunarekin, hain zuzen ere. Nahikoa jakina da, Melvillek Nantucketeko ohiturak eta jendea erabili zituela eta katxalote batek Essex ontziari egindako erasoa, bere epopeia idazteko. Gorengo esena baztertuz, itsasoko zorigaitzaren alde ikaragarriena hain zuzen ere. Hau da, Eskifaiako 20 gizonak ia 100 egunez egon zirela itsaso zabalean, otsailaren 23 arte. Itsasoz 4.000 eta 500.000 baino gehiago egin ondoren, eta bizirik atera zirenak, hildako lagunak jan zituztelako iraun zutela bizirik. Melville bera, gaztetan baleontzi batean lan egina zen, 1840an itsasoratu zen lehendabiziko aldiz Nantucketen, eta itsasoari eta balearen arrantzari buruz zekiena erabili zuen bere istorioaren sinesgarritasunari eusteko. Are, Odisearen protagonista batzuk zuzenean ezagutzeko aukera izan zuen. Pedro de Anacaberen istorio zatiak ezagutu ondoren, Owen Chasek erasotako ontziaren ofizial nagusiak idatzitako 128 orrialdeak irakurri nituen. Izenburu honekin argitaratu ziren. Narrative of the most extraordinary and distressing shipwreck of the whale ship Essex of Nantucket, New York, 1821. Ikerketa berriagoetan ere murgildu nintzen. Thomas Heffernanen Stuff by a Whale, Owen Chase and the Essex, Hannover, Londres, 1981. Eta Henry Carlylen The Jonah Man, New York, 1984. Era berean, Essex ontziko itsasmutilaren, Thomas Nickersonen,
kontakizuna ere ezagutu izan dut. Duela gutxi aurkitu eta argitaratu baita. Honako izenburu honekin. The Loss of the Ship Essex Sunk by a Whale and the Ordeal of the Crew in Open Boats. Nantucket 1984. Zoritxarrez, kontakizun eta ikerketa hoietako bakar batek ere, ez du Akabe kapitainik naiz Pedro de Anakabe delakorik aipatzen. Eta ez da berriz ere arretaz irakurri nuen Melvillen beraren nobelak ere. Hala ere, aitortu behar dut, liburu horien guztien orrialde bakoitzean eta aztertu nituen beste askotan, enuela itxaropenik galtzen, azkenean guztia, Plekeitio, Balearen Arrantza eta Melvillen istorioa, lotuko zuen xetasun txiki bat aurkitzeko. Atlantikoaren bi aldetako zatien artean lotura bat aurkitzeko itxaropena erabat galduta nuela, Marcus Redikerren saiakera bat ikuskatu nuen. Between the Devil and the Deep Blue Sea, Merchant Seamen, Pirates and the Anglo-American Maritime World, 1700-1750. Eta liburu horretako itsasoko abestien eranskinean, egungo Kanadako uretan gertatutako baleontzi baten ondoratze tragikoa kantatzen duen kantu bat aurkitu nuen. Ontzia, Manuel Garat delako batena zen, eta eskifaia kide guztiak hil ziren, kapitaina izan ezik, baina hau, erotu egin zen. Pertsona bera ote ziren Manuel Garat hau, ontzia bea, eta Manuel de Garate, oletako ontzigile eta negozio gizona, zeinarentzat hasi baitzen Anakabe, Lekeitioko patroi onenetarikoa, lanean 1704. Hori ote zen lotura. Zenbait aste eman nituen oletako protokoloen agiritegian sartuta Manuel de Garateri buruzko dokumentazio bila. Merkataritzan eta navigazio munduan pertsona garrantzitsua baldin bazen, bere izenak kontratu, ziurtagiri, erosketa eta salmenta askotan agertu beharko zuen. 17. mendearen lehen erdialdean, oletan finkaturiko notarioek idatzitako paper sorta ugariri kendu nion hautsa. Eta, egia, Garate sarritan agertzen zen garrantzi handiagoko edo txikiagoko paperetan. Ez ordea, Anakabe. Azkenean, iraunkortasunak bere saria izan zuen, eta dokumentu bat aurkitu nuen. 1717ko maiatzaren 15koa. Zeinaren bidez, Garatek Anakaberen zerbitzuak kontratatzen baitzituen salgaiak bordelera garraiatzeko, jatorrizko portua eta gaiak zeintzuk ziren zehaztu gabe. Horri atxikirik, bordelen jaulkitako epai ziurtagiri bat dago, 1718ko urtarrilaren 4koa. Zeinetan, Anakaberen errugabetasuna ziurtatzen baita, Afrikako itsasertzetik Ipar Amerikako etaraino esklabuak garraiatu izanaren delituari zegokionez. Ziurtagiriak zioenez, Anakabe, G. Kapitan Akabe u Akab selon la paix de son équipage, etzen ibili esklabo trafikoan, balea bila joatearen itxurapean, pour la chasse et le commerce du cachalot dans la Nouvelle-France, Garateren ontziak kontratatzen zituzten bordeleko trafikanteek egiten zuten bezala. Hala ere, beste dokumentu multzo baten aurkikuntza izan zen nire ikerketetan egin nuen aurkikuntza handiena. Lehendabizikoa, 1720ko ekainaren 25koa zen. Garatek oletako bankari bati jarri zion auzia. Izan ere, poliza bidez salgai bat oletaraino garraiatzea aseguratu zuen, eta itsasoko istripu bat zela medio,
salgai hori inoiz etzen bere helmugara iritsi. Ontziaren kapitaina Pedro de Anakabe zen berriz ere. Esku hartze garrantzitsua izan zuen epaian, eta bere aitorpena azal berezia eta izenburu nabarmena daramatzan dokumentu batean gordetzen da. Zoritxarrez, paper sorta oso egoera txarrean aurkitzen da, goiko aldean jana, ezetasun orbanez josia eta are okerragoa dena. Hain zuzen ere, Anakaberen aitorpena hasten den tokian, orrialdeak berezi eta erakurtzea eragosten duen eran zaperotua eta gogortua. Paper sortaren jabe den erakundeari eskatu diot esku har dezala liburu horren zahar berritze eta birgaitze prozesuan, eta erantzun didate 3 urte beharko dituztela gutxienez, egoera honean usteko. Adizkideok, 4 urte barru egingo duzuen literatura kongresuan, berriz hemen izatea espero dut aitorpen horren edukia irakurri ondoren atera ditudan ondorioak kontatzeko. Ona izenburua, eta honekin amaituko dut. San Nikolas ontziaren zoritxar lasgarriaren kontakizuna. Pedro de Anakabe kapitainak kontatua. Nola ondoratu zen, indar ez ezagun bateik iraulita Labrador itsasoan. Nola hil ziren eskifaiak kide guztiak. Eta nola bizi izan zen aitorlea 4 hilabetez uharte izoztu batean. Gertakizun dramatikoen eta ondorio tamalgarrien kontakizun zehatza. Herman Melvillen nobelari dagokionez, gaurkoz eta aipatutako dokumentuak zerbait argitu arte, zera bakarrik esan dezaket. Egile iparramerikarrak Moby Dick idatze aurretik entzun eta ezagutu ahal izan zituen istorio eta kondaira guztien artean, ezek zen gertakizunak zeudela, dudarik gabe. Baina horren antzeko beste gertakizun askori buruzko kontakizunek ere, eragina izango zutela nobelaren azken itxuran, oso sarritan gertatuko baitziren horrelakoak, gero gehienak ahaztu baldin badira ere. Eta litekena da, xetasun zehatzak handik eta hemendik hartu izana. Nik esan dezakedan gauza bakarra da, ezagutu zituen istorio guztien artean, Lekeitioko bale arrantzale baten azegoela. Bizitzak ustekabeko bideetatik, beretzat, tamalez, zoritxarrekoetatik, eraman zuena. Eskerrik asko. Adizkide agurgarriak, txostengile hoi batek, Gorrondatxena jaunak, 18. literatur kongresu honen antolatzailei bidalitako ohartxo bat irakurri nahi dizuet. Orain 3 urte harriturik utzi gintuen guztiok Herman Melvillen Moby Dicken iturri posible bati buruzko bere ikerketa liluragarriarekin. Ona oharrak zer dioen. Kongresukide agurgarriak. Tamalez, jakinarazi behar dizuet, San Nikolas ontziaren zoritxar lasgarriaren kontakizuna zeukan paper sorta, orduan irakurtezina zena, eta zahar berritu ondoren zer zioen jakinaraziko nizuela agindu nizuena, erabat ondatu eta suntzitu dela zahar berritze prozesuan. Guztiz atsekabeturik nago. Damu dut, denbora honetan zuek horrelako amaiera baten zain euki izana. Damu dut oso
gu guztiongatik, baina Pedro de Anakaberengatik bereziki. Berari gertatutakoak, jakinkizun geratuko baitira gure itsasoko historian eta literatura unibertsalaren historian. Beste hainbeste gauza bezala, inondik ere. Agur bero bat, eta mila esker zuen arreta adeitzuagatik. Agustin Gorrondatxena Murgialdai, ikertzailea. Oleta, 2002ko maiatzak 29. Entzun duzu Anakabe kapitainaren balada. Egilea Javier González de Durana. Itzultzailea Mari Jose Kerejeta. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Winds taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. 3 www.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!